Propaganda. Espainiar guda zibilean aztergai. Propaganda bala jaurtitzen ez duen arma indartsua da. Ideiak moldatzeko, konbentzitzeko eta batzuetan zatiketarako tresna bihurtuta. 19. mendean propaganda modernoak lehen urratsak eman zituen, prentsaren edapenarekin eta nazionalismoaren gorakadarekin. Estatuak hasi ziren egunkariak, karikaturak eta panfletoak erabiltzen, masak konbentzitzeko. Soldatuak erakartzeko, iraultzak bultzatzeko edo inperioa defendatzeko hitz inprimatuta bihurtu zen borroka eremua. Herritarrak, etsaiak gure askatasuna maitxatzen du. Defenda ezaguna berria. Izan da, adibidez, propagandarako lelo bat. Baita karteletan eta bar edo panfletoetan agertu izana. Baina 19. mendeko propaganda mugatua zen. Testu luzeak, irakurtzen zekitenentzako soilik eta zirkulazio urria. 19. mendetik pasata, 20. mendera jauzi egingo dugu. 1926an Espainiako Gerra Zibila piztu zen, eta arekin batera propaganda ez zen soilik tinta izan, irudi, soinua eta emozioa bihurtu zen. Espainiar Gerra Zibileko propaganda. Viva la quinta brigada, rumba la rumba la rumba la. Viva la quinta brigada, rumba la rumba la rumba la. Que nos cubrirá de glorias, ay Carmela, ay Carmela. Que nos cubrirá de glorias, ay Carmela, ay Carmela. Luchamos contra los moros, rumba la rumba la rumba la. Luchamos contra los moros, rumba la rumba la rumba la. Mercenarios y fascistas, ay Carmela, ay Carmela. Mercenarios y fascistas, ay Carmela, ay Carmela. 1926 eta 1929 artean Espainiak gerra zibil bat bizi izan zuen, errepublikarrak eta frankistak elkarren kontra borrokan leitu zirelarik. Baina borroka hau ez zen militarra bakarrik, ideien gudua ere bezen. Bi aldeek propaganda erabili zuten populazioa mobilizatzeko, beren kausak justifikatzeko eta etsaia desprestigiatzeko. Musika, zinema, kartelak eta baita janzkerak ere gerrarako tresna bihurtu ziren, beste batzuen artean. Musika, propaganda tresnarik potretsuenetarikoa izan zen. Errepublikarrek himno iraultzaileak moldatu zituzten, hala nola bandera roja, jatorriz italiarra edo a las barrikadas, anarkismoaren ikurra. Abesti hauek langileak fasismoaren aurka batzeko deia egiten zuten. Frankistek aldiz, Cara al Sol, falangisten himnoa edo Oriamendi karlista bezalako martxak erabili zituzten. Aberria, religioa eta ordena goraipatzeko. Ez ziren abiste arruntak, masak mobilizatzeko leloak ziren, lelo propagandistikoak. Pantailan agertzen den bezala, Alemaniar Richard Wagner konpositorea nazien propagandako erreferente izan zen, eta antzeko zerbait gertatu zen Espainiako gerra himnoekin. Baita beste konpositore batzuk izan ziren himno hauek sortu zituztenak, horrela, hauen garrantzia goraipatuz. Zinema ere oso propagandarako tresna erabilia izan zen, eta baita garrantzitsua ere. Zinemak propagandarako funtsezko papera izan zuen. Errepublikarrek erresistentzia herritarra erakutsi zuten Espainia leal en armas bezalako filmetan, sobietar zinemagaileekin lankidetzan. Frankistak berriz, gerra gurutzada erlijioso gisa aurkeztu zuten raza filmean, Frankok berak idatzitako gidoiarekin. Alemaniak eta Italiak matxinoen alde egin zuten dokumentalak sortuz, haien esku hartzea justifikatzeko, aldi berean Orwell edo Picasso bezalako intelektualek frankisten krimenak salatu zituzten atzerritik.
Oso garrantzitsua izan zen beste erraminta bat kartelak izan ziren. Kartelak hedabide masiboena izan ziren. Josep Renau bezalako artistek erreplikarentzat lan egin zuten, estetika abangoardistarekin antifaxismoaren aldeko deia eginez. Beste artista askok ez zuten sinatzen behien kartelak, orduan ez ditugu ezagutzen, anonimoak dira. Bestetik, artisauak edo analfabetoak ziren beste artista askok. Eta baita bazuden beste askok lotxarengatik ez zutenak sinatzen. Beraien kartelak itxusiak edo baliogabekoak zirela pentsatuz. Frankistek San Juanen arranoa edo guztia eta geziak bezalako simboloak erabili zituzten beraien karteletan, nazionalismoa eta erlijioa uztartuz. Naiz eta gutxiago berritzaileak izan, haien mezua argia zen, disiplina eta tradizioa. Si me quieres escribir, ya saben mi paradero, en el frente de batalla, primera línea de fuego. Janzkera eta simboloak oso garrantzitsuak ziren batez ere ideologia transmititzeko. Anarkistek txapel urdinak zeramatzaten, falangistek berriz kamiseta urdinak, uniforme fascisten eraginez. Simboloek hala nola komunisten ukabilitxia edo frankisten gurutze fikatua lagunak eta etxaiak identifikatzen laguntzen zuten. Orain, ikusi ditzazkegu zenbait simbolo pantailan. Simbolo hauek badira bai frankistenak eta baita errepublikarrenak ere. Ez dira soilik gerrarako erabilitako simboloak, baizik eta baita ideologia baten islada diren simboloak dira. Hauek ez ziren soilik gerrarako erabiltzen. Ez ziren soilik soldaduak beldurtzeko edo euren bandoko soldaduak indarra hartzeko, baizik eta baita badira ideologia baten zabalpenerako simbolo batzuk. Beste kulturetan ere ikusi ditzazkegunak modu eraldatu batean edo modu igualean. Hay un moro Mohamed que te dice pasa, pasa, ¿qué quieres para comer? ¿Quién te dice pasa, pasa, qué quieres para comer? Prentsak eta irratiak informazioa kontrolatzeko tresnak ziren. Errepublikarrek Solidaridad Obrera bezalako egunkariak erabili zituzten, lelo ilautzaileak zabaltzeko. Frankistek berriz, Radio Nacional sortu zuten 1927an, beren mezua ateratzeko, ordena, erlijioa eta komunismoaren beldurra. El primer plato que dan son granadas moledoras, el segundo de metralla para recordar memorias. El segundo de metralla para recordar memorias. Ikusi dugunez gero, propaganda, bai simboloetan, bai janzkeretan, bai abestietan, bai edozein lekutan edo tresnan oso garrantzitsua da. Eta ikusi ezagunez gero ere, tresna haunitz daude propagandarako. Ez soilik kartelak edo albisteak, baizik eta beste asko ere badaude. Orduan, esan dezakegu propagandak ez zuela gerra irabazi, baina bai haren kontakizuna eraldatu. Frankistek 40 urteko diktadura ezarri zuten bitartean, errepublikarrak isilarazi zituzten. Gaur, haren erabilera ulertzeak laguntzen digu gogoratzen gerra guztietan ideiak balak bezain boteretsuak direla. Eta orainik ere ikusiko dugu hurrengo urteetan zen. Propaganda betidanik botere tresna bat izan da.
19. mendeko paperezko hitzetatik 20. mendeko gerra karteletara eta gaur zure poltsikoan daramazun pantailara mugitu izan dena. Gaur ikusi dugun bezala. Eta gaur egun, propaganda esan bezala ez da kartel batean, ez da panfleto batean ere, baita badirela ere, baina orain batez ere sare sozialetan dago. Algoritmoek erabakitzen dute zer ikusten duzun eta nola sentitzen zaren. Propaganda digitala pertsonalizatua da, mezuak ez dira orain guztientzat berdinak. Algoritmoek zure gustuetara egokitzen dituzte. Eta askotan egia eta gezurra bereiztea ia ezinezkoa bihurtzen da. 21. mendean zure pistaratzean sartzen da, oharkabean. Historia ulertzeko funtsezko eta propaganda nola moldatzen den ulertzea. Orduan, ez sinetzi lehen ikusten duzuna. Pentsatu, kontrastatu eta zalantzan jarri. Azken finean, propaganda bando bat edo bestea elikatzeko erabilitako tresna bat da. Eta hau ikusi dugu ere Gerra Zibilean, esan bezala.